Bazen behin emakume bat Txorozkira joan zela, eta arrautza dozena bat erosi zuen. Etxera heldu zenean, arrautzak oskailuan sartu eta telebista ikustera joan zen. Bitartean arrautzak konbertsatzen hasi ziren. Toma! Epa, zer kontatzen diazu? Epa txogian! Ezer hemen aspertutatzen zu? Pozni berdin! Eta Benitok saltatzen du. Esto es Esparta! Jose Ramonek esaten du. Baina ziri zer gertatzen zaizu, Benito? Eta Pepak esaten du. Mandiak eman diot, baina oso gutxi. Orduan, Pepa nagar esaten da. Gero, putolu Peparen gana joan eta urrengo esaten dio. Ez negar egin, nik antxalatuko zaitut, patxaleta. Goazen nire wederara. Eta Pepa, hau da, Potxolitok, esaten du. Atera hemendik! Orduan, Tom, etorri eta putoluri ostiko bat ematen dio. Eta bera hasten da. Eta orduan, entratzen da bere ume tontoa, eta hasten da. Hostias, me quedé sin pierna, chamaquito. Baina ze umean kumea. Eta baina ez dakiz zela jaiozaren. Ez troken baten foien de. Orduan, emakumea bueltatu zen eta esne hartu zuen. Mohamed Azleherrik esaten du. Se llevó la Chile! Momentu batzuk geroago, emakumea oskailua zabaldu eta ratzak hartzen ditu. Dena zabaldu eta sartainera bota zituen, horrela denak hiltzen. Da, orduan, senarra etorri eta zer zegoen apaltzeko galiotu zuen. Emaztea, tortilla zegoela erantzun zion. Baina emakumea dena jan zuen nahi gabe.